Xafe Toledo inguru baldin bada datorrela gungo den tokira, abiso dago beharrentzat. Ezkerra ginen bila, gurutzatu ere bai. Azken sakea gorriarentzat. Eta bukatu da azken tantoa saketik. 28 bosteko alkarri emanez. Txalo artean. Aimar aurre hartuta, bigarren pasa. Lan handiak eginda, igorren pasa. Eta txinga hauek osatuakoen txingako lanak eginda 3 segundurekin aldea, 3 segundu bandearekin hasi dira. Urdina dira horretik oraindik, baina ez dago jaudia atera. Haupa giroa! 7 minutu eta 9 segundu saia hasi denetik eta ez du 10 talde urdinak, Ramon Zemar 12 berditzen ari dira gauzak, berditzen harriarekin 15 jasoki eta berreta markilo aldi bakoitzean, eneko egarta bukatu du eta hasi da, azkeneko 10 kaskarekin horrekin bukatuko dute, eure lana ez dago horreinik ere bat ere garbi nori izango denik atlean, naiz eta talde hori aurretik joan 3 kaskar hori entzat, 4 urdin entzat eta bai, horian entzatzuko da talde hori irabazle, Asier González Aitorko Iurtzi Galdoz eta Imara Berdi, zuek irabazle eta zorionak gaur hoi, eta nola ez, baitare, Gatzaiei, Peio Alberdi, Xavier Gaudini, Eneko Igarto, Sergio Txau. 8 eta 6.